Egunon, eta eskerrik asko guztioi ona hurbiltzearen preso politikoen nazioarteko egunean. Gaur, Gernikatik, bakea eta askatasuna aldarria inoiz baino osenago oihukatu nahi dugu. Egia da bai, erakundeak armak entregatu ditu. Baina etzaiak ta euren armadak herri lezapaltzen gaitu. Azke bidean gu ezin gara, orain bat ere lasaitu. Exilioan hainbat euskaldun, kartzelatan hainbat baitu, danak ekarri arte gatazkan, fase hau ez da amaitu. Danak ekarri arte gatazkan, fase hau ez da amaitu. Gaurko tasunez kantatuko dut, Bilbon kantatu nuena. Desarmearekin bestazetuko arerioen barrena. Gure taetaren ideologia da desarmatu nahi dutena, baina hori da gure eskuetan dugun armarik onena. Euskal Herriak sekula ere entregatuko ez duena. Euskal Herriak sekula ere entregatuko ez duena. Preso politikoen nazioarteko egunean, Gernikatik ozenki aldarrikatu nahi dugu bakea eta askatasuna. Kalera kalera dinamika bultzatzen dugunok, Gernikan bildu gara gaur ekitaldi bat eta lore eskaintza bat egiteko. Gernikatik bakea eta askatasunera lelopean, bi helburu gauzatu nahi ditugu oraingo honetan. Preso politikoen nazioarteko eguna ospatzea batetik, eta bestetik dagoeneko desarmaturik dagoen gatazka honen ondorioak gainditzeko irtenbide integral baten beharra aldarrikatzea. Gaur, apirilaren 17an, preso politikoen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Proiektu politikoak defendatzeagatik preso aurkitzen direnentzat egun garrantzitsua da gaurkoa. Lagun askok, bere ideiengatik eta ideal horien defentsan aritzeagatik preso segitzen dute, edozein izan da ere hartarako erabilitako bitartekoa. Preso politiko palestinarrak, kurduak, kolombiarrak, saharauiak, euskaldunak, ahizpatuta, anaituta daude gau. Eta beren pentsamenduek barroteen artean egan egiten dute elkarlotzeko, maitasun eta borrokaren arteko lotura indartzeko. Presoen izaera politikoaren konsiderazioak eztabaida frango sortu du, eta momento historikoei zein mundu mailako indar korrelazioei lotuta joan da beti. Berlingo harresiaren erorketaren ondorioetako bat, estatuen aurkako disidentziaren izena zikintzeko saiakera izan zen, neoliberalismoaren interesak babesteko diskurtsoa landuz. Borrokalari politikoen izaera ezabatzea zen helburua, terroristatzaz hartuz. Ozen diogu,
Espainiar eta Frantziar espetxeetan barreiaturik dauden kideak preso politikoak dira. Ez gara aldarrikatzeaz nekatuko. Kartzelara eraman zituen zioak jatorri politikoa duelako. Evidentzia ukatzeak estatuen ardura eskutatzea bilatzen du. Historiak argi erakusten digu herri honek demokrazia eta askatasuna helburu dituen bidean zenbat sufrikario pairatu behar izan duen. Hemen ere arduradunak, biktimak eta ondorioak daude. Arduradunak estatu frantziar eta espainiarra, biktima Euskal Herria eta ondorioak preso, ieslari eta deportatu politikoak. Duela 80 urte indar fasistak Gernika bombardatu eta txikitu zuten. Demokraziaren etzaiek euskaldunon bakearen eta askatasunaren ameza menperatutzat jo zuten. Baina urte gutxiren buruan euskal nazioaren askatasun ikurra altxatu zen berriz. Gernikako semealabak, bilobak eta bir bilobak ziren eta dira bandera hori astindu zutenak. Euskal Herriaren askatasunaren aldeko prozesu honek irudikapen simboliko adierazgarria dauka Picassok sarraski fasista salatzeko margostu zuen Gernika kuadroan. Artelan horretan, mina, hondamendia eta heriotza dira nagusi, baina bada ere itxaropenaren simbolo bat, mundu berri eta hobe batena, bakea eta askatasuna aldarrikatzen dituen Euskal Herriarena. Ikur hori, eroritako gudariaren eskutik ernetzen den lorea da. Gaur hemen garenok, deserrian aurkitzen direnak, gure preso politikoak, Euskal Herriaren askatasunaren alde borroka egiten dugun guztiok lore horrekin identifikatzen gara. Gernikako sarraskitik 80 urte igaro direnean, herri honek bakea eta askatasunaren aldeko bidea bururaino eramatea deliberatu du. Borroka zikloak baldintza historikoek agintzen dutenean zabaldu eta itxi egiten dira. Guri, Gernikako bilobei, ziklo bat itxi eta beste bat zabaltzearen ardura egokitu zaigu. Une hauetan, bi ziklo hauen artean mugitzen ari gara. Alde batetik, aurreko fasearen ondorioen gainditzea, etorkizunerako apostua da guretzat. Bestaldetik, borroka ziklo berriaren proiektzioa, bakea eta askatasuna mugimendu politikoekin elikatzen ari gara. Aurreko zikloari dagokionez, argi daukagu benetako bakea irabazteko dugula oraindik. Herri honetan ez da inolaz ere bakerik eta askatasunik egongo preso, ieslari eta deportatuak existitzen diren artean. Ziklo berriari begiratuz, etorkizunerako inbertsioak gauzatzen ari dira. Zentzu horretan, esanguratsua da oso apirilaren 8an Baionan gauzatutakoa. Borrokak aurrera darrai. Euskal Herriak eta Ezker Abertzaleak gure konpromesu politikoa eta militantea behar dute inoiz baino gehiago. Memoriaren aldeko borroka, biktima guztien aitorpenaren eta erreparazioaren aldekoa, desmilitarizazioarena eta batez ere, ieslarien eta presoen kaleratzearen aldeko borrokak, etorkizunera begiratzen duten eta oraindik garatzeko dauden prozesuak dira. Hala, askatasunaren ikurra den Gernikatik, gure oihua ozen entzun dadila, kalera! Preso, ieslari eta deportatu politiko guztiak, kalera! Kalera, kalera, borrokalari, kalera, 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 borrokalari.
ekimenarekin aurrera jarraitzeko, lore eskaintza egitera igoko gara Gernikako argolara. Banatuko dizkiguten krabelinak Euskal Preso Politikoei eskainiz. Baina, goruntzegin baino lehen, gogorarazi urrengo hileetan izango ditugun kalera ekimenak. Maiatza 11-14 bitartean, Amnistiaren aldeko aste odoltsuaren 40. Urte urrena dela eta agur eta ore, eta 13-an manifestazio nazionala Oreretan. Maiatzako 20-an Euskal Preso Politikoen urruntzearen 30. Urte urrena dela eta maite zaituztegu kalera, kartzeletara martxak. Askatasunaren ibilbidearen 40. Urte urrena, kalera eta jaia izango da martxa Uztailaren 20-27. Euskal Herria eta